Nik uste, pentsat, azkenengo diskotik aurrera, pentsatze, akaso azalduko ala beste ikutu bat nire kantetan, posible da. Behar nolako esperientzi bat, limite bat, nire bizitza nolabait bideratzeko esango nuke. Eta jainkoari esker edo patuak edo ez dakit, jarri nau, hoi nagon momentuan, nagon bidean eta zertzeko. Jupiterren, barizu nun alda Jupiter. Ez, hobe ez ezautzea. Hiri nahiko deskalabratua da, osak ez ezu ezagutu bezala. Naiz da esperientzi oso lehenetan zuan bezala, oso limiteko esperientzi bat. Nolabait baita ere infernuko zuloan egindako bidei bat. Baina hori amaitu zen. Importantena izan da horre jarri nindula beste perspektiba batean, beste bide batean, eta horrek ekarri du musikalki baita ere beste perspektiba batzuk, beste idea batzuk, eta nik uste azemagarrena hori dala. Azkenengo lan honetatik, esperantzara kondenatua lan honetatik, nik uste zabaldu diala pertsonalki, musikalki izan nahi dut, beste perspektiba batzuk, beste bide batzuk, eta azkenean hori da. Hori naiz Legazpiko mutil bat. Baina hemen Gasteizen zukin dauna, musika egiten dut, eta zukin amaitu eta banoan nire alaba jasotzera, hori da importante. Pasio hori ez, beste pasioa. Baina lehengoko pasio hori ez. Lehengoko pasioan ustez zegoen oso kondizionatua. Gaur egun ez da ere kondizionatu. Eta askoz askeago sentitzen naiz edo zein gauz egiteko.